Bueno, Arriola bengoa, 3. postua zuretzat gaur Laukezko udalsarian, baina esan dezakegu taldea pixkat dezepzionatuta egon daitekela, 3 nituzten laukote batean, eta sprintean Tomek irabazi dezue. Maintza positiboa indartu zaudetelako, baina amaiera, ez da izan espero zenutena. Nolakoa jaun duguna? Bueno, hori, zuk esan dozunez, azkenien olako ondo izenien gauza denak, ez du lortu borobiltzie. Orduen, posik egon bigare errendimenduaz, ez? Azkenien hainbeste jente aurrien sartu dute, aprobate karrerie guk nahi gaben buruen eraman da. Baina, azkenien topo dugu hori Tom hori oso indartu zabien. Saiakera asko indo azken buelta horretan, gartxuetanik. Baina, azkenien ez dugu lortu. Nire partez be, ez noien apura kantzaute egonaz bukarera, ze pintxaso bat eukidote bigarren buelta horretan, eta buelta oso bat egonaz atzetik beinatekin jarraik eta horre indarrezko gazte dut. Lehenengo eguna, 2 egunetako asteburua dugu, biharko ere izarrango horra izango da, igotzaileagoentzat, beraz, zuk ere aurre ikusten dugu, zuk ere aurrean egongo zare dela. Bai, hori, ja banabilartzen puntu nahiko ona, lehenko hastietan be ondo iberen nintzen, sentsazio aldetik. Eta, haber egon suerti dauko ben karrera honetan, eta zoze online eiken. Suerte hon. Eskerrik asko.